nola egin zen idazle, Ana Frank. Bai. Batetik, seguru asko beste zer eginik ez zeukatelako, eta orduan hasten da, gutunak idazten, bere kitiari, Bai. baina badago beste gauza bat normalen aipatzen ez dena, eta badago beste liburu bat, beste testu mordo bat, Ana Frankek utzia, eta argitaratzen ez dena, ez da erraza argitaratzen. Alegia, momentu batean, aitak esaten dio, irakurtzen ditunean, gauzak irakurtzen ditunean eta liburuak irakurtzen ditunean, beretzat deigarri dien gauzak, zergatik ez ditun apuntatzen eta horrela. Eta hasten da apuntatzen, beretzat deigarri diena. Nik uste dut hortik hasten dela idazlea. Zergatik horrek irakurketa aldatzen diolako eta idazteko velozidadea ere aldatzen diolako. Ia ez du improvisatzen. Ia ari da gogoeta baten ondoren idazten. Bere komentariotxoak edo zerekin lotzen ditun, aurkitu ditun esaldi edo parrafoiek edo pasartioiek. Orduan, azkenean idazle batek egiten duena hori da. Idazle bat ez da hizketan ari den bat, liburu bat hizketan ari zaizu, baina liburu horren atzean dago asko pentsatuta idazten hitz egiten dizunen bat. Eta hori hortara bihurtzen hasten da Ana Frank.